nahitaezkoa dela maskara erabiltzea. Ikuskizun amaitzen denean, ez altxatu aulkietatik, harik eta gure langileek hala esan arte. Izan ezazue pazientzia mesedez. Halaber, sakelako telefonoak itzaltzeko eskatzen dizuegu. Eskerrik asko. Buenas tardes. Teniendo en cuenta las instrucciones de las autoridades sanitarias, les recordamos que mientras se encuentren dentro de la biblioteca es obligatorio el uso de la mascarilla. Una vez finalice el espectáculo, por favor, no se levanten de sus butacas hasta que se lo indique nuestro personal. Rogamos paciencia. Asimismo, les recordamos que apaguen sus teléfonos móviles. Muchas gracias. Enbidia emango diegu. Baita. Bueno, mikroak probatuko ditugu, ondo entzutena? Bai. Bai, nire ere bai, ez da, bai. Bai? Bai. Buah, ze ondo. Arrastion. Bueno, arratsalde on guztioi. Eta, bueno, mila esker eztabaidak literaturarekin saiora etortzegaitik. Mila esker bai Bidebarrietari antolatzegatik. Bueno, gaurko gaia, mugak, agia esateko oso gai zabala da. Ikusiko dugu nora eramaten gaituen. Bueno, lehenik eta bain, eta ahaztu baino lehen, gero, galderarik bazenute, prestatu dituzte txartel batzuk, orduan, galderarik bazenute, eskualtzatu, pasatuko dira, eta zuek idatzi galdera txartelean. Ikarriko dizkigute txartelak, irakurriko ditugu, eta... Dirudienez ezin da mikrofonoa pasatu eskuz, eta ez, hori da. Orduan, bueno, alaxe egingo dugu, eta galderarik baduzue, egin lasai. Eta, bueno, esaten nintzen, mugei buruz hitz egingo dugula, ikusiko dugu nora goazen, zerk mugatzen gaituen, mugak, literatura eta mugak, euskal literatura eta mugak, idazlea eta bere mugak, edo bere mamuak, bueno, hori dana espero dute ateratzea, eta solazaldi, bueno, goxo bat izatea. Bi idazle ditugu, biak uste dute ezagunak direla, bizkaitarrak biak, arnaz luzekoak, ibilbide oparoak dutenak biak. Hemen ere ezkerrian, bueno, biak dauden ere ezkerrian, baina, bueno, Jon Arretxe, Basaurikua, irakaslea, ez, bueno, filologoa, euskal filologian hori bai, lizentziatua, baina irakasle ez duzu jardun. Euskerako irakasle izan nintzen gaztetan. Bai, ze doktoria bazara. Bueno, eta gero unibertsitatean egon nintzen irakasle 3 urtetan, bai. Baina eziketa fizikokoa, bai. Bai. Triatleta edo triatleta oia, ez dakit jarraitzen dezun. Dena oia, oso tristea. Gauza pilo bat oia. Baina jarraitzen duzu abesten, bai, bai. Jarraitzen duzu, koretan, Agaonez. Agaon, Asociación Gallarre, de Amigos de la Ópera. Hoi Nafarroan bizina zanez, Nafarroan kantatzen dut. Bale. Bilbon jaz duzu kantatzen. Ez, hemen eman ituen 10 bat urte Agaon,
baina hori pasatu zen, ja urrundu egin nintzen, gure Bizkaia maitetik eta horrein. Arbizun bizi zara. Bai, bueno, eta batez ere idazle prolifikoa, batez ere horregatik ezagutzen dugu. Denetarik narratiban, nik uste denetarik egin dezula, baina batez ere eta garai batean bidaia narratiba jorratu duzu, ipuinak, eta, bueno, adibidez hor 7 kolore, baina, bueno, eta azken aldion, azken urteetan batez ere murgilduta literatura beltzean, Ture detektibearen zagarekin, San Franciscon bertan sortutako detektibea, eta gero Pirineoetara joan zana, eta azken novelan okerraz banago Parisera. Hori da. Nik liburu batzuk irakurritxut, eta hor mugak agertzen dira, zebera Afrika txikian bizi da, horrela deitzen dio beraz San Francisco aldeari, Las Cortes aldeari, eta mugatzen du Bilborekin, hor muga bat ezartzen dezu. Eta beste alde batetik, Unai Elorriaga, kasu honetan bai, irakasle, bentsat azken urtetan bai irakasle zabiltza. Futbilari hoia, hori bai izango dugu. Bai, eta bueno, orain ere banabil, jarraitzen duzu? Veteranoetan. Joder, ez da egitzi. Bai. Eta ez dakik kantatzen dezun? Ez. Ikaragarria litzateke. Eta, bueno, idazlea, ezaguna, 6 narratiban 6 lan nagusi dituzu, lehendabizikoarekin SPRako tranbiarekin, dakizuenez, Espainiako narratiba saria, irabazi zenuen. Gero beste batzuk ere etorri ziren, Banjofen Ileak, Bredaman, Londres kartoizkoa da, eta Susarekin argitaratu zenuen Iazko Esurrak. Eta horrekin narratiba saria, irabazi zenuen. Eta Iaz Iturria. Eta hor bueltatu zara surrealismora, absurdora, pixkate zuke horren beste lantzen dezune realismo magiko horretara. Bueno, jolaztuko gara, zuekin biokin, eta nik pixka bat kokatzegatik abiatuko naz gaur egungo egoeratik. Egoera berezi batean bizi gara, egoera berezi batek eta bizi gaitu, espero dezagun laster amaituko dala, ikusiko dugu. Baina berez egoera hau mugatze bat da, muga asko sortu zaizkigu, muga fisikoak, muga sozialak, muga geografikoak, gauza asko aldatu dira, itzialdian adibidez, gertatu zen gelen auzoratze bat, eta auzoen edo kaleen geleratze bat, halako egoera arraro bat. Nola idazle gisa eta pertsona gisa, pixkat sartzeko eta aurkezpen egiteko, nola bizitzen ari zarete denbora garai hau? Nahi duzuena? Niretza itzialdia izan zen ondamendia, benetan. Nik euskan proiektu batzu buruan, beti daude proiektuak ez, gauzak idazteko. Pertsona moduan gogorra izan zen, etxean 2 ume dauzkagu, eta 2 nahiko gerreroak, eta alde profesionaletik esan daigun, ez da idazle gisa oso txarto, karo. Jente asko esaten zuen, itxialdian, fenomeno, jenteak askoz gehiago irakurtzen dau, eta denbora dago idazteko, segun eta zelako bizimodua daukazuen, ez da? Ni nire kasuan, izan ziren, 3 hilabete horietan, ezin izan nuen idatzi lerro bat, eta irakurri ere ezebez, ez da lerro bat ere, ezerrez. Zergatik? Umeengatik. Umeengatik, bereziki. Kiston garra ematen dut, eta... Gero ja pizka bat zabaltzen hasi zenetik asuntoa, ni bizin nazan inguruko liburutegia, Altsasuko liburutegia adibidez, oso leku aproposa da konzentratzeko, idazteko, eta gainean ja lagunak dira bibliotekariak, eta usten didate gela berezi batan egoteko idazten, eta hori, eta ja, han kaina sartu nien proiektu horiei, eta hortik aurrea pizkatu beto. Unai? Nire gazu ez da dramatikoa izan. Egia da, itxialdia gorra izan zala, guretzako, irakasle hontzako oso gorra izan da online aritu garelako eskolak ematen. Jendeak, hemen irakasleren bat egongo da seguru, eta guretzako oso gorra izan da, ez talako lan bikoitza izan, lan irukoitza izan da. Niretzako bintzat, lan irukoitza izan da,
lana agindu online, klaseak online eman, lanak jaso, lanak zuzendu banaka, klaro, klase baten egiten duzuna orokorrean, hau da, hau danon artean zuzenduko dugu. Eta danon artean zuzentzen duguna, etxean egin behar duzu banaka. Nik 110 ikasle neuzkan, eta 110 lan zuzendu behar nituen banaka. Eta egunero egiten nuen 110 lan zuzendu. Karo, hori ordu betean edo egunero 3-4 ordutan egiten nuena, imaginatu, etxean egiten nuen 7-8-9 ordutan. Beraz, neukan ezain nahin dramatikoa, baina lan egiten nuen zoroen moduan. Eta orduan lan handia nuen eta literaturan da pensatzeko denbora gutxi. Egia da irakasleok ero oporraldi luzeak ere baditugula, eta alduzien oporrak alako baten, da oporrak oso zabal hartu nituen eta hasi nintzen irakurtzen, eta asko irakurri dut, hori bai. Eta baina bapateko mugatze hori etxean geratzea, ez da baliagarri izan, edo ez da akuilua izan gai berrietan sartzeko, inspiratzeko... Ja, bat ere ez. Jende guztiak esaten dizu, jode, orain gai honi buruz, pandemia eta virusak ez zaizer, zoze idatziko duz, mundu guztiak idatziko durri buruz orain. Osea, ez da bate originala, ez dakit. Bueno, ez dakit. Gauz originala bilatu behar dira, irakurlea erakartzeko, konbentzitzeko, kasu pizkat egiteko. Eta denon buruan sortu zitezken gai horre guztiak, gehiegi landuko dira, mundu guztiak landuko ditu. Ataka honetan, zuen personaiak, hemetik aurrera, COVID-en garaian biziko dira, alegia, COVID-en egoerak ezartzen dituen arau berrien arabera, maskaria eramango dute, hori da... Galdera hona, Nik eztabaida hori... Bai, itezarri da. Ni joan egin nau, nik ies egiten diote egoera honi. Ikuste dut, jende asko sartuko dela horretan, eta normaltasun berri hori deitzen diogun horretan sartuko dela, eta muga horietan sartuko dela, eta ondo egiten dute, azken batean literaturak errealitate islatzen du, eta errealitate islatu behar baldin badu, islatu behar du bizitzen ari garena, eta ondo egiten du, eta ondo egingo du, eta ni paino beto egingo dute askok, orduan nik ies egingo diot horri, originaltasunaren bilaketa horretan, ies egingo diot, eta hain zuzen ere, orain planteatzen ari naizen gauza berri batean, egingo dut ies Italiara 19. mendera. Hor ez da maskarillarik, hor umeak daude dantzan baso batean, eta hor zoriontxua naiz, ni ez dagoelako maskarillarik, ni maskarillarekin hito egiten naiz. Orduan hor zoriontxua naiz, jake literatura egin eskaren aberastuko, behintzat zoriontxu izango gara literatura egin. Orduan, ni ume batekin, Francesco ditzen da, ni ume batekin 19. mendean, Italiako baso batean, zoriontxu izango naiz, ni idazten nahi naizenean behintzat, eta ez maskaria batekin. Nik horrekin arazo gukiko ditute. Nire zai gustatzen saltatzea, nire novelak, nire lanak, nik uste ia dana direla gaur egungoak. Oso errealistak eta oso oraingoak, ez da? Eta arrazoi duz horretan, karo. Batzutan aldatu horozu txipa, ja ezin duzu bialdu SMS bat. Hori nik baino ez dauka tolako telefonoa. Mundu guztia dauka WhatsAppa, eta ja mesua WhatsAppez, eta jode, eta berdin, ezin izango akareti joan erretzen, ez maskaria dauka, eta maskariak hor daude. Novela gaur egun kokatzen badituzu, nik azkena pasan urtean kokatu nuen, orduan ez dut eukiara hori, baina urrengoa idazteko, buelta batzuk eman behar duko dizkiot horri, egia da. Bueno, hariko zara igual idazten azkena. Ez ointza maitu dut umentzako bat, eta beste baten itzulpena, baina igazkoaren itzulpena ere, orduan berriarekin okiko ditut arazoak. Ariketatze bat egingo dugu, eta ber, zerk mugatzen duen idazlea, zurekin adibidezka, zurekin ezberdin izan daiteke, zezuk izan bezala, iez egin dezakezu, estilagaitik, gaien gaitik, personaien gaitik, baina zu gehiago lerratzen zara realismo batera. Urrengo novela non egongo da ture? Eta primizia bat. Baina eske esaten badut, spoilerra egiten diot azkenekoari. Azkenekoaren, 7. azken pasartean
argibide batzu botatzen dira, eta pizkat azkarra diren irakurlea berara konturatuko dira. Badaki non gertatuko da urrengoa. Nik hori ez dut irakurri hori mesfidatu hitzez. Bai, Parisen gertatzen dena. Hori Parisen gertatzen da. Demagun urrengoa Parisen gertatzen dela, Parisen ere hemen hartzen ari diren neurriak ere hartu dira, eta ez bakarri maskarilla, itzialdiak, harreman sozialak, dan aldatzen dago. Orduan, zuzeuk ere, horren arabera antolatuko duzu, baina idazteko orduan, hor muga batzuk izango dituzu, oztopo batzuk izango dituzu. Eta... Ez du pentsatu nahi ere. Pentsatu nahi ere, neko agobiante izan like. Muga horrek agobiatzen duten etakoek izango dira. Beste kasu batzutan agertzen diren teknologia berriak, gauza berriak, ondo geratzen dira hor txertatuta, baina oraingo honetan maskarilla bera eta irudia eta jente guztia maskarillarekin, ez dakit. Pentsatuko du momentuan. Momentuan gokatzen ditu novelak eta momentuan idazten ditut eta momentu altzen denean orduan pentsatuko dut. Ondo. Bueno, aldatuko pixka bat, gero ziurrenik seguro nago solasak gai horretara, eroango gaitula, baina, bueno, idazleak zarete biak, idazle petoak ez nahi dut, jende asko, agian ez du bere burua naiz eta idatzi, idazletzat hartzen. Zuek, idazle gisa, non daude zuen mugak? Sortzaile gisa. Begiratu pixka bat atzerantz, egin duzuen horri, eta non daude zuen mugak idazle gisa? Literaturak zenolako mugak planteatzen dizkizue? Eta galdera sakonegia da... Muga limite moduan esan iduz, hemendik ez naiz pasauko edo zentzorretan. Literatura muga asko dauz eta hemen agertuko dira. Euskerak adibidez, gero ikusiko dugu hizkuntza muga dauden, merkatu mugak on daitezke, baina sorkuntzan edo errealitatekiko harremanean ere sortzailari mugak ere sortu alzaizkio. Zuek baduzue motxila bat, urteak daramatzazue idazten, sortzen, eta sortzaile gisa non daude mugak? Non daude zuen mugak? Ala ez dago mugarik? Nik uste dut muga gutxi dauzkadala idazterak orduan. Momentu oro idazten dut, uste dut, lehen komentatu duguna, ez da, azken batean, gu ez gaude merkatu bati begira. Zorionez eta zoritxarrez. Alde batetik zoritxarrez, ez dugulako gure bizimodua hemendik aterako, eta hori karga bata, neurri batean, eta zorionez nahi duguna idazten dugulako. Ez daukagu karga hori, eta zer nahi dugun idatzi, uraxe idazten dugu. Orduan, alde horretatik ez daukagu mugarik. Nahi duguna, nahi dugun momentuan, eta nahi dugun bitartean. Baldin badago argitaletxe bat, atrebitzen da, usartzen dana gurearekin, aurrera. Orduan, alde horretatik ez daukagu mugarik. Oin, zure galderari begira eta horren inguruan dausnartuz, nik bai daukadala sarri askotan muga bat, nolaiteko muga, nire barneko muga da, ingurukoei min ematearena. Eta hori batzuetan, inguruan jende asko daukazu. Inguruko familia, lagunak, bikotea, lankideak, eta idazten ari zarenean, behar bada, zure inguruko gauza asko idazte dituzu. Zuk bizi izandakoak, eta batzuetan, zalantzan zaude, hau idatziko, testot idatziko, behar bada, honek txartzat hartuko du. Honek, behar bada, bere oso hurbileko kontua da hau, eta behar bada, ez da egit, bere historia ere bada, ez? Eta orduan batzuetan zalantzak dauzkazu, igual, honek min emango dio honi. Eta hor dago, nik uste dut hor dagoela muga batzuetan. Amak ze esango du hau irakurtzen baldin badu. Ez? Amak, bikoteak, lagun min honek, ez? Batek esan zian behin, hau lelokeria ere bada, ez? Baina lagun batek, betiko lagun batek esan zian behin. Kontatu nuen gure txikitako historio bat, baloi batekin, futbolean ari ginela, eta
Eta goratzen dut behin, egin genuela futbol partidu bat harinen jokatzen, eta baloia joan zitzaigula olako altzari zahar batzuk zeuden lekura, ostondu zan baloia, joan zan bera, bila, hartu zuen baloia, baina handik irteterakoan kolpe bat eman zuen altzari batekin. Kolpe bat hartu, atea zen baloiakin, jarretu genuen jokatzen, eta berak errematatu zuen baloia buruarekin. Eta ni atezain nengoen hartu nuen baloia, eta baloia horia zan. Eta ikusi nuen baloia da gorri zeuela, odolez. Zer da hau? Baloi horia, imaginatu irudia, baloi horia dana gorri, odolez. Eta zen nuen, zer da hau? Bere ala konturatu ginen, bere burutik zetorrela odol hori. Eta bera ere konturatu zen, egin zuen horrela, zeukan guztia odole. Joan ginen altzariak zeuden lekuetara, eta 3 hiltze zeuden horrela, berak kolpe hartu zuen lekuan, 3 hiltze erabat ugertuta, erabat erdoilduta, zeuden oran bera begira, eta sartu zituen 3 hiltzeak buruan. Erdoilduta erabat, joan ginen korrika, aitan gana, joan ginen gurutzetara, tetanikoa hori eman zioten, eta bueno, izan drama bat, gure zera haurtzaroan, hori kontatu nuen puin zera baten. Eta orduan, berak irakurri zuenean, esan zian, lapurtu idazu nire haurtzaroko historioa, esan zian, ez? Eta hori, tontakeria bat da, eta esan zian, orain, zer hartu da, baina bere historia esan da nik kontatu nuen, ez da? Tontakeria bat da hori, baina azken batean, zabiz kontatzen beste batzuen historiak, ez? Eta horrek ezion minik eman, baina lantzean behin kontatu duzu zeo zer, beste baten historiaren parte dana. Eta batzuetan izan daiteke beste baten historia intimoaren parte, edo beste baten min baten parte. Orduan hor, kontu zibilu behar duzu, bestea ez mintzeko. Errespetua beti hon behar da, horrezta batzuetan, zalantza egiten dute, hau kontatuko, bai ez, historia oso ona da, edo kontatu behar dut, oso indartsua dalako hemen kontatzeko hau, baina behar bat ez dut kontatu, ez? Behar bat da, min emango diolako amari, bikoteari, launi, edo beste bati, ez? Orduan, hor batzuetan hor jartzen dut muga. Gai batzuekin eukitzen dut pizka eta arazo hori, ez? Gai konkretu batzuk lantzeko, jorratzeko moduari buruz, zenbateraino, ez dakit, igual humorea sartu gai batzuetan, zenbateraino ez, aipatu, azken urte hauetako esperientziak eraman hau gai batzuekin sensibilizatu hau egotera, ez dakit. Zuk esan duzunez, azken urteotan nabil novela beltzarekin, azken 10 urteotan nabil, pertsonaia nagusia da, etorkin bat, paper bakoa, ilegala, mundu horretan murgildu nahiko eta ezagutu dut, zelako sufrimenduak pasatu dituen jende horrek, eta gaur egun amorro onde ematen didate, xenofobia, arrazakeria, gai hori geneko sensibilizautan nago, ez? Hori landu behar dut, lantzen dut, gai hori jakina, baina beti horreka bilatu zor, errespetua, umore puntutxo bat batzutan ez datu txarto, olako gaietan ere, bizka desdramatizatzeko, hori zaineke gai ba, xenofobia, arrazakeria, gezte gai bada, emakumeen kontrako indarkeria ez, azken urteotan hor Las Cortes aldean, eta ezagutu ditut, hainbat prostituta, sekulako infernua izan dituztenak, eta ala eta guztini gai hori sartze ditu nire nobeletan, baina baita kontua da, zelan horre minduko da, horrelazten bagara pentsatzen ezin dugu zer idatzi, eta berdin gertatzen zai, umeekiko, pederastia kontuak eta lako historiak, umeekiko krudelkeria, abusua, gai horiek ere, nik horrela ibiltzen duen truko askotan, beti narratzaileak zer kontatzen da, irakurlea beti identifikatzen du errezago narratzailea idazlearekin, ez da, orduan badiru narratzailea dinoen azeuk esaten dozula, eta kontu esaten dozun honetaz, eta, gero beste trukoa da, personai batzu dira zintzoa, beste batzuk ezin kabroiagoak, eta, personai horrein bitarte sartu ditzakezu gai horiek erabatera edo bestera, eta gero azken batean helburu izan lehike hori kritikatzea, ez da hori kritika sozial adibidez, hain beharrezkoa dana nobela beltzaren munduan, nik hori nahiko erabiltzen dut. Eta sortzaile giza, zangot, non ikusten duzue ezintasuna, ezina,
nahi dut hau egin, baina ezin dut. Hori, imaginatzen dut, behin baino gehiagotan gertatu zaizuela. Ez dakit. Gauza bat islatu nahi izatea, gauza bat deskribitu nahi izatea, idatzi nahi izatea, eta ez dakit, eta ikustea ezin dut, ala... Ez bereziki. Nik batzutan personaia batzuekin, claro, euskara bera mugatzen gaitu nahiko, linguistikoki bere joskeragatik. Hori dara niretzako, euskararen joskera da, sintaxia da monstro bat. Eta beste hizkuntza erromantze latino gehienetan, lusatu dezakezu esaldi ba nahi beste, erlatibozko esaldien bidez, gero aria galdu gabe, irakurlak aria galdu gabe irakurtzen bitartean euskeraz, bilatu behar dugu modu hori eteteko eta koordinazio askoz gehiago erabili, eta hor estilo aldetik hor badago muga oso argi bat niretzako. Hori bai. Eta beste aldetik, zeir izlatu, karo, zelan hitz egiten duen jendeak. Ezta, zure liburetan sartzen badituzu jatorri askotako pertsonaiak nire nobeletan sartzen ditut, San Francisco denok ezagutzen duzu, ingurukoak gehienok segurenik, ezta, hor dago mundu guztiko jentea. Nire nobeletan agertzen mundu guztiko jentea. Novela euskeraz idazten dudanean, zelan islatu, zelan hitz egiten dauen, jente latinoarekin bakar batez ere dauzkatarazoak, ezta, latino egitze erabiltzen dituzten esamolde batzuk oso lauak oso politak dira, eta hori euskeraz daukagu jergarik, holakorik, ez? Euskeraz dauzkagu euskalkiak, eta euskalkien barruko aldakiak, eta horrekin jokatulik epizkatzo bat, baina neko kutre geratzen da, batzuk inoiz saiatu dira, txarto hitz egiten doena, ez dakit, zela arraro hitz egiten dauna, bizkairaz jarri, eta beste batu, eta beste zeiz, eta hori oso modu kutre iruditzen zait. Eta hizkuntza gehiago garatzen ez den bitartean, garatu esan nahi dut, herri mailan eta jerga sortuta hori, moldatu beharko dugu aldugu bezala. Nik euskeraz egin dudanean neko estandarrera jo behar izan dut derrigorrez. Gero itzulpenak egin ditugunean, nik ez ditut egiten, baina itzultzaia sekulako artista da, orduan berak ipini du gaztelaniaz, personaia nagusianeko estandarola, baina gero kolombiar personaje bat dago, beste dominikar bat, eta hori hitz egin dute, han hitz egiten denerara, asko saberatzagoa da novela alde horretatik erderaz. Horretaz konturatzen zara, eta euskeraz hori ezin da lortu. Baina ez euskeraz bakarrik, erruso ezberdin gertatzen da, eta ingeles ezberdin gertatzen da, eta bueno. Bai, baina guri gertatzen zaigu, eta neba ezu sartu horretan, geroago sartu nahi nuen, baina aipatu duzu, zu adibidez, ez bakarri San Francisco, lehenago beste lan literario batzuekin bezala, joan zara bizitzera, eman duzu denboraldi bat, egonaldi bat egin duzu, toki batean, eta han murgildu zara, eta hortik atera da lan hori. Eta, adibidez, ez dakit San Franciscon, zenbat eman zenuen, urte bete, Gillo? Gehiago. Azken 8 urteotan horreuki dut, etxe bat niretzako, nahi esatu da guztietan etortzeko. Zu murgiltzen zara eremu horretan, bazoaz zu zeuk mentalki, zedarritzen eta mugatzen, eta zuri mundu hori ailegatzen zaizu, batez ere hizkuntza batean, eta hizkuntza hori gaztelera da. Ez, baina zen dut, zuk ulertzen dezun hizkuntza, ala beste hizkuntza batzuk hor gehien hitz egiten hizkuntza igual arabea da. Bai, baina ulertzen duzu. Eta gero igual... Ez, baina ulertzen duzu. Horretara noa. Bai, neube ibiltzena San Francisco, baina izango gara dut, bakarrik ailegatzen zait ulertzen dudana. Ia da. Eta zu hor egon zara, jende askokin egon zara, harremanak egin dituzu, eta hori zuri gazteleraz heldu zaizu. Eta gero hori da, ekarri behar duzu. Berdin, eta gero personajeak hitz egiten dutenean, igual Euskaldun gehiagea komplejatzen gara horrekin. Erruso batek edo aleman batek edo, ez du pentsatuko horretan, bere novela irakurtzen duenean alemanez pentsatuko duka, tipo honek normalean hitz egiten du, ez dakiz hizkuntzatan, eta hau alemanez dago, ez? Eta
Ez da Euskaldunon arazoa bakarrik. Ez. Chester Himesen pertsonaien ingelesezko jerga hori berezi ingelesez primeran islatzen dena, gero gaztelaniaz, gaztelania hizkuntza erraldoia, sekulako errekursoa dauzkana hori zelan islatzen duzu. Ia zinezkoa da, eta berdin beste hizkuntza guztietan, ingelesa ez den hizkuntza guztietan, ez? Ikustu hizkuntza guztio euskagula arazoak alde horretatik. Baina, gai polita da eta nahi dut pixka bat horretaz hitz egitea. Bernardo Atzagak, Bilbora etorri zenean, arazo hori topatu zuen. Eta nik irakurri diot, beha bapatean, ezin zula Bilbo ura, 70ko Bilbo ura modu realista batean islatu, ezin zulako. Beha, gaur egun, idazle batek ziurrenik, ez da idazledik egongo, arazo hori bere buruari planteatzen dionik, pentsatzen denik, ez da? Eta beha, behin baino gehiagoetan komentatu du, Hamburgo, esaten ziola Bilbori, eta horrela agertzen da Obagakoaken, horrela agertzen da Henry Bengoa inventariunen, ez da? Bilbo izan barik, Hamburgo Bilbo da, ez da? Eta nik uste hori literaturan, horretaz gero, ziurrenik joan gara mugak eraizten eta potatzen, eta gero ziurrenik sortuko zaizkigu berriak, ez da? Baina igual hizkuntzarena da muga bat gainditu da. Hala ere, eta hor planteatzen dira, zuk esan duzu, nola ekarri hau nire literaturara. Estandarra biliko dut, edo zatik ez planteatu jerga bat, edo hitz egiteko modu ezberdinak. Bero herriak sortu behar du jerga. Idazle batek ezin du sortu jerga. Eta herria sortuta gero, idazlego pizka gehiago landu ez, eske hori... Nik uste dut hor planteatu daitezke eszenario diferenteak, ez? Zuk egoerak ikusten dituzu idazle moduan, ez? Da egoera batzuk bizi aldituzu euskeraz, da orduan hori erreza da, euskeraz bizi izan dituzu, euskeraz tratatzen dituzu. Beste egoera batzuk bizi dituzu gaztelaniaz, baina imagina ditzakezu euskeraz, hau da, beste leku batzuk behar bada imaginatu, ez? Nik dentistaren egoera bizi izan dut, gaztelaniaz nire dentista erdalduna dalako, da arekin gaztelaniaz egiten dalako, imagina dezaket, Tolosan badagoela dentista bat, euskalduna, eta arek egiten duela, eta hor egoera hori normala izan daitekela euskeraz. Hirugarren egoera bat, izan daiteke, erabat, San Francisco gertatzen dela. Egoera hori gaztelaniaz bizi izan dut, eta egoera hori ez dut imaginatuko sekula euskeraz. Hori, zuen asko, ez da bizi izango beste inon, ez Tolosan ez Ondarrun ez inon, ez da bizi izango, edo Guardia Zibil baten elkarrezketa, hori da beti batzen dugun adibide tipikoa, ez? Bueno, igual egongo da Guardia Zibilen bat euskalduna, ez? Hori ez du esango, baina ez da oso probablea. Orduan, batira egoera batzuk, ez dituguna bizi izango. Eta gero atzerrira bagoaz, are gutxiago, ez? Finlandiara bagoaz, Finlandian seguro inok ez duela. Orduan, badira batzuk euskeraz, beste batzuk euskeraz ez dienak, baina izan daitezkenak, eta badira batzuk ezinezkoak dienak. Baina nik imposible horietan, nik egiten dudana da, edo alegin egiten dut idazterakoan, egiten dudana da, sustrato bat, nahiz eta euskeraz idatzi, eta estandarra erabilika, hor beste aukerarik ez dagoa sustandarra erabiltzen duzu, euskera batua erabiltzen duzu. Hizkuntzetan zer gertatzen da, nahiz eta herrialde batean, hau da, Latinoamerikan gaztelania ez egiten da, baina gure gaztelania eta Peruko gaztelania ez da gaztelania bera. Zergatik ez da gaztelania bera, sustrato bat dagoelako. Hemen euskal sustratoa dago eta han dagoelako eurek hitz egiten zuten euren hizkuntzaren sustratoa. Orduan, doinua, esaldiak egiteko modua, lexikoa batzuetan, hainbat gauza daude desberdinak diren, batez ere doinua. Orduan, nik alegin egiten dut idazte dituen alako paperak eta hori polita da, arabiar batek hitz egiten duenean, Senegaleko guk orain entzuten dugu Senegaleko persona bat hizketan eta doinu berezi bat dauka. Eta hitz
liburuaz ari da, estandarrean ari da, baina doinu hori, eta hori egin du esate bateko oso ondo Amets Arzayusek Miñan liburuan. Zuten dozu Ibrahim Abalde, Gineako gizon hori, mutil hori, hizketan, euskeraz ari da, baina hor sumatzen duzu, hori ez dela euskeraz ari, hor beste doinu bat sumatzen duzu, beste Afrikar doinu, ez dakiguna zer den, beste zeozer, beste musik bat entzuten duzu hortik atzetik. Ni alegintzen naiz horretan. Hitz egiten duenean, nire azken novelan badagoa neska argentinar bat, eta euskeraz hitz egiten du. Baina nik toke hori eman nahi izan dut, ez dakit igertzen dan hori, baina nik beste toke argentinar bat, nik argentinar asko entzun eta irakurri izan ditut, eta nik toke hori, beste doinu argentinar hori eman izan nahi izan diote neska horri. Gero, igertzen dan, ez dan igertzen, ez dakit, baina nik eman egin diotu. Sustrato hori hor dago, ez dakit, alegina hor dago. Orduan, beti beste egoera imposible horretan, da beste hizkuntza batean, berez beste hizkuntza batean ari dan horretan, hor doinu hori ematen diot. Naiz da, euskera, zaritu, klar. Beste hizkuntza batean nahiko ginateke, ez? Bai, ez da hor, azkenian beti, auto batzu daude, ez da? Zuzeu joduzu estandarrera, zuzeu, eman nahi izan diozu aire bat, eta egia da, ez da, Amets Arzayusi buruz komentatu duzun, ez da, nola hitz egiten duen Ibrahim Abaldek, ez da, eta gaina, Bilbon egon zen, eta komentatu zuen, eta bai, idatzea horretik hori buru hauste txiki bat izan zala, alegia, erabakitzea, nola jaso Ibrahimek, frantsesez kontatutakoak, nola jaso euskarara, baina, beti ere, bere hitz egiteko modu berezian, hitz egiteko moduan, ez da? Orduan, hor beti daude autu batzuk, eta euskeraz idaztean beti... Dano saiatzen gara, hori zuk esatu zuna, ere saiatzen ez egiten, jakina. Ezin du hitz egin euskera oso akademikoa nolan etorkin heldu berri bat, hizkera simpleagoa erabiltzen duz, hori jakina. Kutsu hori, zuk esan duzun hori, zelan edo alan lortu behar dugu. Nik irakurri nuenean, aurreko liburua egiteko irakurri dituen liburu asko, horko, zelan da, Hutu eta Tutsien arteko gerra izan zanean, horko buruzko liburu asko, batzuk ingelesez zeuden, beste batzuk gaztelaniaz, beste batzuk euskeraz. Eta konturatu nintzen, hartzen testimonioa, Hutuen testimonioak, ez da izan, eta eurek hitz egiten zuten. Eta konturatu nintzen, gaztelanez egon arren, euskaraz egon arren, testimonioak oso antzekoak zirela. Osa, berdin hitz egiten zuten euskaraz eta gaztelaniaz pertsona haiek. Umeak izan, eta ikusten zen, hitz egiteko modua, eurena zala, Ruandako euren hitz egiteko modua. Oso kuriosoa zen. Eta umeek oso ikaragarri ondo kontatzen zituztela gauzak, adibidez. Eta oso kontatu nintzen hor zer zegoela, horre hitz egiteko modu bat, egituratzeko modu bat zeukatela, oso kuriosoa. Orduan hor badago zozer, beti dago zozer, da topatu berdak hau, idazleok izan behar dugu aurrete belarri ona, harrapatzeko hori eta gero trasladatzeko gurera. Hori ja oso zaila da. Eta hori oso guentak gehiagi motea guetza guza hori, euskalduna dauka hori bizkat, komplejo modukoa da. Bai, nik uste baietz. Aurrera, seguru, lituanos irakurtzen duzen, lituanieraz novela bat, lituano bat ez ukustu solako pagio mentalak egin dituela, karo, eski, baina frantzesa da, eta nola hitz egingo du litu, ke ba, aurrera, ez da. Azten basa pentsatzen beretan, nire noveletako pertsoneak, benetan, eske, ezien egongo hitz egiten gaztelania zeuren artean, batzuk egingo dute frantzesa zeuren artean. Enkalzabea beste batekin, hitz dute arabez beste batekin, wolofez batek dure bera labarekin hitz egiten dauenean, berez, holan pentsatzen hasita, nire edozein novela txikitan, berez 10 hizkuntza agertu beharko lirateke gutxienez. Euskera, gaztelania, frantzesa, ingelesa, eta gero afrikarren hizkuntzak, eta errealista, guztiz errealista izanik, honek ze hizkuntza erabilikurke momentu honetan. Bere hango kolegarekin, etnia berekoak dira, euren etniako hizkuntza zitzen, bueno, hain beste buelta ere. Joan, hori da erronka bat daukazuna, urrengo novela holan egin.
Bai, ez? Baina bilatu eta itzuli Eta eta, hori lan gogorra izango. Hori izango zen terrible, Bai. Bai. Hola nitia, gero azpitituloekin. Eta zema jentek irakurriko leuke, hori inork ez... venga. Bai, ez dakit, Nik, bueno, hor nire zalantza dazkanik, hau ja pertsonala da, Bilbon novela realista bat kokatzen baldin badezu, espainola da hizkuntza hegemonikoa, ez dakazu arazorik, badakizu zer entzuten den, baina ja, euskaraz idazten zurean, ez dago arazorik, ez dut uste komplejo hori dagoenik, hori nik uste dut muga hori erabat eraitzita dagoela, baina beti sortzean, ez dakit, gauza batzuk... Bakeroen pelikuletan indioak lehenok aldiz euskeraz agertu zirenean bezala, euskeraz, nola izan leik euskeraz. Idazleak errealitateak sortzen ditu, eta nik uste horretarako baliagarriak zarete, ezta? Hala ez duzue kontzientziarik idazten dezuenean, errealitate batzuk idazten sortzen ari zarete. Realitate berriak, kulturarako, hizkuntzarako. Bai, hizkuntza kontu, uste beti lehen esan duen herria joan behar dela horretik. Beti horrela izaten da, ez da herria sortu behar dago, garatu behar dago hizkuntza, baina horretarako hizkuntza oso indartsu izan behar dago, oso bizia, eta ez da zoritza errez euskeraren egoera hori. Gaztelania, inglesa, holako hizkuntza erraldoiak oso garatuta dauki hizkuntza mila erregistrotan, eta mila jerga, eta euskeraz oso mugatuta gauz. Mugatuta, hori ez, hizkuntza estandarra dago, eta hortik euskalkia gainera desagertzen ari dira, dana bardintzen ari da, eta nik ez dut ikusten herri mailak, hirietan sortuko lirateko lako jergak, eta hiria Bilbo izan barko lirateke guzti euskalduna, eta hurrengo generazio inoki bat sortuko luki olako hizkera berezi bat, baina gurea bezalako hizkuntza makal baten kasuan, hori oso gatza da. Eta gu herriaren aurretik ibiltzea linguistikoki oso arriskutza izan leik. Galdera, errealitateak ia sortzen ditugun. Bai, nik uste baiet, bera kontua da nori interesatzen zaion hori. Nik impresioa hori daukat, ez? Sarri askotan. Sortzean ari garela, sortzen ari gara, eta ondo pasatzen ari gara, nik oso ondo pasatzen dut idazten. Gero, ikuste dute nori interesatzen zaion nik idazten duana, zer dute, ni egiten ari nahizena, ni ondo pasatzeko, eta igual 3-4 lagun, eta susakoak, eta inguruko lagunak, eta zuen moduko lagunak, eta hemen agertu direnak, eta 3-4 lagun, igual ondo pasatzeko, eta barre batzuk egiteko, eta baina benetan egiten ari garenak badauka etorkizunik honek. Ni gazteekin nabil, eta gaztentzako literatura da martzianada bat. Ikuste dute, zuk uste duzu guk izan bagenitu tabletak eta mobilak eta zerak eta irakurleak izango ginela, jendeak ez du irakurtzen, jendeantzako literatura mundu berriak sortzea, eta, igual, nik esperantza hori daukat, igual gure liburuak Netflix eta sartzen baldin bada gure liburuetan, eta egiten baituzte seriak, akaso, igual, eukiko dute alako zeren bat, baina bestela, nik ikuste dute literatura urte batzu barru, izango dela museoetan dauen gauza alako zer bat, eta hor geltu badala, gut divertitzeko, eta 3-4 katu divertitzeko bitxo raro batzuk, divertitzeko gauza bat izango dala. Errealitatea... Jode, ze fede gutxi. Oso fede gutxi. Horren bestekoa ez. Gazte irakurlekin, eta ez dut ez, gaurko gazteak dira oso persona inteligenteak, oso argiak, oso... Zera, beste bide batzuetatik dabiz, beste interes batzuk dauzkate, eta... Badagoz irakurtzen da bena, kompre. Ze portzentaje txikia, gure osasoian, bezala. Bezen nahi dut, nire alaba irakurle da, nire alabarekin erronka bat egin dute udan, eta berak planteatuta, eta esan dit, aita, udan irakurriko ditut 20 liburu. Zerdan, 20 liburu ume batentzako hilabete pare baten irakurtzea, irakurritu 20 liburuak. Claro, nire alabarentzako, lehentasuna da, hori, mobila, ez da gizar, TikTok, bestea, eta normala da. Nik normal ikuste dut, eta bere lagun guztiak horretan dabiz, eta
eta bere lagunek, 20 liburu irakurri duzula, martziana bat, eta bere inguruan hori da, eta lagunek irakurtzen dute, dute liburu bat, 2 urtean. Eta hori da, errekor bat, eta gero eta gitxiago irakurtzea, eta bai, irakurtzen dute. Helen bere, badiru lehen denok irakurtzen genuela, eta orain inork ez dure irakurtzen. Hori bere ez da, hombre. Lehen irakurtzen genuen 110, orain irakurtzen dute 103, eta urte batzu barru irakurtzen dute 101, eta berrota urte barru 0,1. Bera, normala da. Agian adinean, gertatzen ari da, adinean geroratze bat. Behar bada igual, gazte askoz gitxeo irakurtzen dute, baina agian geroago hasiko dira irakurtzen. Ez dakit. 1000 urte asko dagoen plan katastrofista, gero eta gutxi irakurtzen da, eta liburu paperezkoa ere desagertuko da, eta ez da izerta, hemen gauz ondino. Eta batzuk honetatik bizi gara zelan edo alan, orduan zu. Itzaldi asko mote ditut zentroetan holan ikasle gaztetxoekin, eta hori, eta badagoz, irakurleak, eta portzentaje, majo bat, igual izango da 10 gela bakoitzean, baina, horiek hor mantentzen diran, eusten dioten, eta besteren bat abesartzen dan, eta literatura kontua ez da inoiz izan oso majoritarioa, ez? Inoiz. Oinarreta falta da kontua, bai. Pixka azaltzegatik, hortik tiraka, hori biztan da, arazoa baldin bada, eta izango da ziurrenik, literaturaren beraren arazoa da, ez euskal literaturarena, edo zein literaturarena, baina kalte handiagoa egiten dio euskara bezalako literatura bati, eta hori da beste eztabaida bat, askotan egon dana, ez da, eta, ez dut hain idazlen izenik aipatuko, baina askotan esan da, idatzi behar da edo zeinek ulertzeko moduan. Euskeraz ere, irakurleak nahi baitugu asko errazago, modu ulerterrazago baten idatzi behar da. Hori hizkuntza... Ezin duzu liburat idatzi pentsatuz, euskaltik, ikaslek ulertzeko, eta ez dakit nork ulertzeko errezago egingo duz, hor geisten ari zara maila. Ez, nik uste dut idatzi behar duzula, zeure estiloarekin, fidela izanik, zeure buruarekin, zeure gogarekin, eta ez duzu pasatu behar, ez alde batetik, ez alde horretatik, ez bestaldetik ere. Ze bestaldetik ere nik uste pasatzen garala. Badiru hizkuntza izan behar dala, hori ere ez da. Nire oso importantea da, nik irakurre moduan dinot, nik liburu bat irakurtzen dudanean, lehenengoan ulertu nahi dut. Ez dute, parrafo berri irakurriko dut, bardin euskeraz, gazteleraz, edo irakurtzen duan beste hizkuntza batzutan, ez? Eta batzutan esaten duzu, tipo, ze frikia, ze badirudi erakutzi nahi duela, ondo kontrolatzen dauen prosa, eta hori berez da. Ez zu planteatu duzuna, baina hori berez. Nietat, ulergarritasuna oso importantia da. Hori da, aurrekoekin lotzeko beste puntu bat. Guk 14 urtekin irakurtzen genituen liburuak, gaur institutoan agintzen dira 18 urterekin eta ez dira kapaz irakurtzeko. Hori da beste datu bat. Guk 14 urtekin natural irakurtzen genituen liburuak, narrazioak, oabakoak, natural errez irakurtzen genituen liburuak, errez inungo problemarik gabe, 14 urtekin irakurtzen genituenak, orain batxiergoko 2. mailan 18 urterekin irakurtzen dira, eta nekez irakurtzen dituzte, lanak hartuta eta sufrituta izerditan irakurtzen dituzte. Ez dakik konforme nagoen horrekin, Ez, hori datu data, Baina, zein da muestra, lagina zein da. Lehen, orain dela 20 urte zenbat umek zekiten euskeraz, zenbat umek, berez euskalduna zirenak, euskaldunen seme alabak. Ez, ari naiz, gure kuadrilaz. Gure kuadrilan, guraso gehienak, gure kuadrilan izango gara 18 bat, 18 horietatik, euskaldun zarrak 2.
Beste guztiak, etxean, euskaldunak erderaz. Osa, gurasoak erderaz eta euskaldun berri petoak. Guztiok irakurtzen genituen Obabakoak, narrazioak, Sarron Handia, Angel Ertxundi da konpainia, inongo problemarik gabe. Gaurko egoera berbera, osa, gaurko hemengo gazteak, gurasoak erdaldunak eta batzuk euskaldunak, osa, ikastolan ikastetakoak, zeia gure edadekoak dira, eta ez dira kapaz batxiergoan, ez dira kapaz asko kostata irakurtzen dituzte, eta batzuk ez dira kapaz, ez dute ulertzen, Sarron Handia ez dute ulertzen, Eta nire maila urterekin bai, ez dakit. Eta holan da, Jon. Nik ikusten duana da, orain, ume ikasle iaia guztie dakitela euskeraz, orokorrean askoz txarrago. Jente asko dago euskeraz oso txartu dakiena. B eredua da kaka bat, D eredua ere kaka bat da hiri giroa nolan, eta hizkuntza ez dute ondo menperatzen. Eta jente hori ez da kapaz irakurtzeko olako liburua jakina. Baina, joder, Azpeitiko ikastolako ikasleek orain dela 20 urte eta orain nik uste maila berbera daukatela. Eta hori da konparatu behar dana, ez? Ez, baina ari naiz leku Azpeitiko ikastola edo Santurtziko edo Basauriko... Ez, baina ari naiz getxon. Getxon orain dela 20 urte, getxon orain. Ez que getxon orain denek ikasten dute euskeraz. Eta lehen ez. Eta lehen? Lehen, jode, euskeraz ikasten zuten portzentaje txikiak. Eta horren hori eze, kontzientzatuagoak, eta ez daki beste historia bazan. Erdaldunak. Osa, zera sozial berekoak. Ez? Igual, kontzientzatuagoak hori bai. Hori begia. Baina, esan nahi dut, euskera maila, irakurtze maila, arreta maila... Nik uste, Basauriko ikastolan, bertan. Basauriko ikastolan, Arizko ikastolan, lehen oin dela 20 eta piku urte, oso jente kontzientzua osan guraso guztiak umek euren artean euskera zuten, eta irakurri ere erreza irakurtzen zuten. Orain Arizko ikastolan, ja da, edo nor dago Arizko ikastolan. Edo zin familiatako, edo zin ume erdaldun oso erdal salen seme alabak ere hor dagoz, eta orduan gaur egun euskerako Basauriko ikastolako euskera maila da askoz txarragoa. Alde horretatik, bai, horiek ez daukeate lehengo ikasle zukaten gaitasuna irakurtzeko, hori bai da egia. Hori da. Galtzen da hori, galtzen da... Behar bada hori da eskoletako publikoa, nolabait esateko, ez da, irakurleak, eta hor sartzen gara igual soziologia kuantitatiboan, eta hor importantea da euskera, eta importantea da irakurtzea, eta... Baina, gero dago literaturaren publikoa egia da, berez txikia, beti izan da txikia, nik ez dakit gaur egun handiagoa dan, nik ez dakat daturik hori esateko, txikiagoa den, nik ikusten dut badagoela, beti txiki izan da, baina gaur egun ere badago, ez da, literaturaren inguruan badago publiko bat, publiko gaztea ere, eta... Eguk egin behar dugu alik eta ondoen idatzi, eta beste azke alferri dago biatzea, eta, gugur aldetik aldugu nahi pini, eta gertatuko dena, eta ikusten dut literatura bizi bat, aurreko hamarkadetatik muga asko gainditu dituenak, begirada bueltatzen baldin badegu 60-70 hamarkadetara, ez da, hor pixka bat abiatzen da literatura, zegai, zenolako liburuak idazten ziren, dana zan austea, gaur egun igual ez, baina ere, azken urteetan ere, bide berriak ere urratu dira, gure literaturan. Eta horrek esan nahi du, oraindik gure literaturan eta literaturetan, baina gure literaturan mugak egon badaudela. Batez ere emakume asko plazaratu dira azken ezagun 15 urteotan, gai berriekin, nagusitu dira, horrek nik uste dute idazle guztioi eragin digula, ezta? Koldo Izagirrek esaten zuen, aspaldi izan zuen, ja ezin dugu idatzi lehen idazten genuen bezala, halako aitormen polit bat egin zuen, ezta? Nola ikusten duzue evoluzio hori, Euskarak zen mugak bota ditu, zen mugak ditu orain, Euskarak ez, gure literaturak, Euskarazko literaturak.
Galdera potoloegia den. Berriro gatuz pageo mentaletara. Nik uste gainditu ditugula ja muga guztiak. Bai, Nik uste baietz. Nik ez dut ikusten mugarik ja, edo nork idazte edo zein gairi buruz, eta jazta, gure benetako ronka da hori irakurlegoa handitzea edo irakurlegoa mantentzea gutxienez. Baina ez dut ikusten bestelako arazorik. Eta mugak betikoak, azken batean herri txikia gara, irakurle posible gutxi daukagu. Azken batean, 600.000 irakurle posible daukagu. Orduan, posible horietatik kendu behar dituzu umeak, irakurle, nagusientzako literatura idatzi eskero, umeak kendu, adin batitik gorakoak ere kendu, ze normalean jende asko igual eskolatu gabea ere bada. Bai, oraindik, karo. Gorakoa, orduan, irakurle posibleak asko mugatzen dira, berriren mugakin. Orduan, horrek asko mugatzen gaitu, ez? Beste literaturatan, milioiak eta milioiak dauzkate. Guk ditugu 400.000, demagun, ez? Edo posible. Eta hortik baldin bada, irakurleak baldin bagara 110, beti izaten da 110, 115, bitu posibleak zenbat garen, ez da oso gutxi gara. Orduan hori muga oso evidentea da. Eta zenbat idazle gagoz eta zenbat okatzen jaku bakoitzari. Hori da. Ez que idazle gehiegi gagoz eta irakurle gutxiegi. Hori da muga bakarra, arazo bakarra. Hori da. Bueno, eskainte zen katastrofista, ja lehen esan dut ja hundia, eta ja esango dut, hau zer da, hau da el antitxollo da, hau da el pesao, ez da, hori ere ez da egia, orduan kontatuko gauza bat, ikusteko, naizela hain katastrofista, kontrako ere, naizela batzuetan, nonbait olako galderaren baten, aurreratzen ari naiz, zuk daukazu, eta beste merkatuekin alderatuta, oso txikia gara, eta bestek esaten dute gure aldean, normala da, merkatu handiena, guk oso merkatu handia dauzkagu aldean, ez? Espainola eta frantsesa, erraldoiak, ez? Eta gaina espainola bitu zer da, ez da bakarrik espainola da, gaztelaniaz idazten den guztia, Amerika, Argentina, Mexiko, milioiak eta milioiak, ez? Osa, imaginatu nola ikusten gaituzten gu, eurek, ez? Osa, gu gara laukatu eta oso gauza niminoa gara, ez gara ezer, ez? Osa, eurek, eta gainera, zei izan garen, orain arte, zei izan gara literatura aldetik gu historian zehar. Osa, abade batzuk, idatzi dutena, abade batzuk, horre jangoikoaen gainean berbetan, iaia 19. mendera arte, hor 20. mendean hasi ginen zuzerreiten, lau aseta eta lizardi eta hasi ziren gauzatzuk egiten, baina, bueno, laukatu ere bai, eta hor hirueko hamarkadan hasi ziren, bueno, ja gauza potable batzuk idazten batzuk, eta, bueno, kontua geukia, hirueko hamarkadan hasi ginen zuzerreiten ja moderno izaten, esan genezak, ez? Hirueko hamarkadan, osea, ondela 60 urte, 60, ez? Bai, 60 urte, hasi ginen gauzak egiten. Osa, gu zer gara, eta orduti, gaina, 60ko hamarkadan, zer zeuden, 7 idazle, 8, gero 70ko hamarkadan zozer gehiago, 80koan batzuk ginen, 40 bat idazle, edo ez da izen bat, eta orain zenbatzengo gara, 200 idazle, ez da gehiago ez. Orduan, konparatzen badugu, gaztelaniaz idazte duten idazleekin zenbatzengo dira. Argentina, Mexiko, Peru, Chile, ez da egit, ez? 100.000, ez? Orduan, euren ikuspegitik, zer gara, 0,000, ez gara ezer, ez? Eta Frantzia, antzeko, eta Alemania, eta... Baina, nik egolako esperientzia polit bat eukin nuen behin, eta igual, honek ez du ezetako balio, ez? Esperientzia txiki honek, eta ez dauka esan nahirik, ez dauka ezer, baina polita iruditu zitzaidan, eta kontatuko dizuet. Joan nintzen behin, iparraldeko liseo batera, hango institutuan liseoak, joan nintzen itzaldi bat ematera, uste dut, ez da, Donibane Garasi izan, edo Baigorri, edo ez da, dolako zer batera, joan nintzen itzaldi bat ematera. Tan zegoen, frantzez irakasle bat. Bera berez Parisekoa zan,
baina plaza lortu zuen han, liceo horretan, lortu zuen frantsesa edo frantses literatura emotekoa. Eta, han zegoenez, euskara ikasi zuen. Bertan ja bizitzen jarri zen, da euskara ikasi zuen, da nirekin ari izan, izketan nik itzaldi eman nuen, da ostera egon zen, asko gustatu zitzaiola nire liburua, eta ez da izer, da bakitzer, eta nirekin izketan aritu zen. Eta zazean, nik lortu dut hemen plaza, oso ondo hitzeite zuen euskara, ikasi zuen primeran. Eta hemen lortu dut plaza, eta pentsatu nuen ikasi behar nuela, eta euskara ikasi dut, eta euskara ikasteko zer egin dut, euskal literatura, iaia goitik bera irakurri, ez liburu asko ere, ia goitik bera irakurri dut, eta bera zan, frantses eta frantses literatura irakaslea. Eta zan zian, eta zein izan da nire sorpresa, ikusi dudanean, iruditu zaidanean niretzako euskal literatura, frantses literatura baino hobea dala. Esan zian berak. Ni flipatu inuen. Hori da, iritzi guztiz personala, guztiz subjetiboa, eta erabat hiperbole bat, ez? Imaginatu zer dan frantses literatura, frantses literatura. Frantses literatura, la hostia. Berak, frantses literaturako irakasle batek, esan zian niri, berarentzat, euskal literatura dela, gaur egungo euskal literatura dela, frantses literatura baino hobea, kalitatez dela hobea. Berak bihotzetik esan zian niri. Eta, igual, honek ez du ezetarako balio, oso subjetiba da, bere iritzi personal, guztiz personala zan, baina zen nuen, bueno, zu eskara txartuari, ari gara, idazten, eta hor gaude, ez? Bueno, ez, da, orduan, ni batzutan etortzen zait burura, ez? Ni oso rugbizalea nahi izan duzun moduan, eta batzuetan, literaturan ez dago kompetiziorik, eta ezin dugu partidorik jokatu, ez? Euskal literatura, Frantziako literaturan kontra, eta venga, partidua jokatu gila, nok irabazten duen. Atxaga, Julebeken kontra. Ez da, ezin dugu jokatu eta ezin da egin. Baina rugbyan bai, eta rugbyan jokatzen du Zelanda berriak, New Zealand, All Blacks, Frantziaren kontra. Eta Zelanda berrian 3 milioi pertsona bizi dira. Populazio 3 milioi lagun dira. Frantzian ez da izan milioi diren. 3 milioi, 30 milioi. Eta ez dakit zenbat rugby fitxa dauden. Rugbiko federazioak ez dakit zenbat milioi gastatzen dituen urtero. Baina zein da munduko, zuet jakingo, zuet, nahiz da rugbiz ezer jakin, nor da munduko rugby talderik onena? All Blacks. All Blacks. 3 milioi lagun. Frantzian, 30 milioi, ez da izan milioi, nor da onena? All Blacks. Orduan, holako fenomenoa gertatzen ja batzuetan. All Blacks dira onenak. Gu ere 3 milioi gara, euskaldunak. Sinistuko dugu. Igual gara literaturako All Blacksak, eta saber. Sinistuko, Jon, igual. Sinistuko dugu, eta ez da, baina pizka flipatu azar irak. Flipatu, baina ni ba espada beltzez etorri nahi. Ba espada. Interesatu egiten du gure literatura kanpoan, hori zelan edo alan iturria novelan agertzen da. Zelan edo alan, gai hori, gure literatura kanpoan. Zuek izan duzu esperientzia bat handiagoa edo txikiagoa, izan duzue batez ere espainolezko itzulpenekin. Zurea desembarko bat izan zen. Zuke, Espainiako narratibazari irabazten dezu, eta topo egiten dezu, bapatean sartzen zara espainolezko literaturaren merkatuan. Merkatu bat, garai hartan, atzagak bazuen sari hura lehenago, eta izan ziteken anekdotikoa zela. Nahiko anekdotikoa. Gero nik osartuko nintzateke esaten, Kirmenek ere irabazten dunean ere, jarraitzen duela izaten anekdotikoa, igual gaur egun bebai. Baina gaur egun ikusten daia beste itzulpenak, espainolera egiten din itzulpenak, zuzeuk, azkazu liburuak, nahiko ohikoak direla. Batean, sartzen zara liburu den da batean, hemen, Elkarren adibidez, eta topatuko duzu Katisagiren liburua. Topatuko duzu Eider Rodriguezen liburua. Topatuko duzu Arkaitzkano, eta osan ditzen dau, emakunden lan egiten duna, Bai, Jesus. Zaite bain izen etortzen.
Bueno, berdin da, Gasteiztarra. Gasteizkoa, bai. Bai, Gasteiztarra emakumea. Carmele Jaio. Carmele Jaioren liburua. Bai. Orduan badago, ziurrenik, literatura hegemonikek jarraitzen dute kanona ezartzen, distantzia bat eta bere izango da, ikaragarria, eskura ezina, baina badago. Badago, zuek baduzu harreman bat merkatu horrekin, badago interes bat, edo, bueno, edo... Zakit, nola? Bai. Nolako harremana? Ni azken urteotan nire novela beltzak denak atera ira gaztelaniaz ere, eta neko ibiinaz Espainian zehar, eta eurentzako beste batzu gara. Euren nahi dutena da kalidadea, gustatzea, irakurtzen dena eta kito, eta berdin die Euskalduna garan, ez dakin ongo garan, hori pizka komplejo hori erukidu urte batzutan, Euskalduna izatea gaitik igual, kanpoan daran astu dalako beti ideiak eta politika eta ez dakiz zer, eta nik orain azken urteotan ikusten dodana behintzate novela beltzaren arloan hor saio festival eta jaialako pilu bat egiten dira horti zehar, eta beste edozein katalan, edozein andaluz, edozein gallego bezala hartzen gaituzte. Baina ez duzu uste Espainiako literatura sistemak eta Frantziako literatura sistemak sistematikoki hamarraldietan gure literatura mespretsatu dutela hain zuzen ere literatura subalterno badalako, hizkuntza minorizatu baten literatura dalako. Nik uste guk geuk be irakurle gisa hori egiten degula beste literatura batzuekin. Errazena da, kanona ezartzen duen literatura jotzera, ez da? Hori muga da. Baina ikusten duzu... Nik uste dute, igual aditu edo friki batzuen hartan igual, bai, baina herri zea irakurtzen duena, liburu erosten dauena, horren nahi du gustatzen zaino zerbait. Eta kanona eta bosta sola, edo superadituek ematen dituzten eritzi edo aurreritzi horiek, ez da. Nik bai ikusten hor matiz txiki bat, susmo bat, ez da, nik egazteko ez dutia inoneuki, inoiz ez arazorik euskaldun izateatik sentitu pizka bat aurreritzi hori, behin bakarra egukin nuen, Toledon, goratzen az, Toledon, irakurle klub batekin egon nintzen, nire novela bati buruz hitz egiten, eta jode, hartu ninduten, baina oso txartu eta nizia gai, bartzen zaile hori, eta enteratu zirelako itzulpena zala, euskera zegoela originala, eta nik ez nuela egin itzulpena, beste pertsona batekin zua, eta zuk esagitek ez duzu egin, zuk ondo badakizu gaztelaniaz, eta gero beste txorrada bategatik, zipaio hitza agertzen dalako. Zipaio hitza agertzen da, pues claro, Turek eta bere kolegak zapalduta dago zanez esango da, señor polizia, esango dute, zipaio cabrón, no seke, eta nirekin moskeatzen zire, porque zipaio era lo que lo utilizaba, que si la ETA, que si no sé qué, que no sé cuál. Baina, bueno, behin gertatu zaitori, behin, bakarrik. Eta beste leku guztietan, nik ikusi dut, hori ze, pentan nahi doela zerbait ona edo gustatzen zaiona bintzat, eta kito. Bai sumatzen dara batzutan, igual pizkato bedala niri tekiz hori ukitzea bizenean arretxe hori ez dela oso lagungarria bere. Ese gente arraro pizka badago, horti, igual elorriaga hobeda, eta laburra bada egia, bueno, igual egia, ondo asimilatzea hozi lekutan. Tegiz hori agertzen bada, nik uste generalean hobeto hartzen direla hemengo idazle pilo badago zorain. Ez euskeraz idazten da bena jatorriz, hori ere egia da. Basko onak, ez euskeraz idazte dutenak edo teizadunak edo ez dakiz zer. Eta batzutan nahiko gauza triste bat ikusten dut, eta da igual terrorismoaren biktima ez dakiz zer, edo erdi biktima, edo batzuk gainera euren burua holan saltzen dabe. Gezurra izan da, oso triste ditzen jata. Baina hori dela izan egikera modu bat, hemengo izan da kanpoan irakurlego handiagoa lortzeko. Baina orokorrean badinotu, eta orokorrean ez dago arazorik. Egin behar dugu ondo idatzi, gero itzulpen onak egin behar dira, eta ez da bat erreza, ze kompetentzi izugarria da. Batez beho, Ego Amerikako jentearekin. Ego Amerikarrak manejatzen da hizkuntza izugarria da esan manejatzen da ben. Gure lanei itzulpen oso onak egin behar zaizki, ez ere lortu nahi badu gor kanpoan. Nik ez du sumatu, baina lehen esan duana, hau da, normala da, gutxiestea edo, eske hauek laukatu dira. Guk dauzkagu 8.000 milioi idazle,
normala da, 8.000 idazleetatik, onak ateratzea 100. Hauek dira 40, normala da, 40 horietatik ateratzea ona asko jota bat, asko jota. Bale, bat hori nor da, Patxaga, venga, listo. Horrek gehiago ez da ongo, honik. Normala da, hori normala da, probabilitateagatik. Normala, nik gauza bera, eta guk danok gauza bera ingo genuke. Normala da. Orduan, 2, 3, 4, 7 ateratzea, mesfidate ikusi behar dute hori. 7 on. 40 dira eta 7 on. Hori ez da normala. Oso normala ez da. Normala da. Guk ez, imaginatu, inuiten literatura. Inuiten literatura, ez da, 40 idazle inuit on. Ezin eskoa. Ez? Edo, ez dakite, hemen denetarik ongo da, baina katalan literatura. Ni katalan baten literatura irakurtzen baldin badut, normalean Madriletik pasatzen da, filtroa. Naiz eta gaztelera zegon, ni noa Kataluniara eta begiratzen eta zer argitaratzen ari den, hango Madrildik baldin badator, eta Madrid esan gura dut, berdin dit, izan daiteke anagrama. Esan dut, filtro horiek hor daudez da, eta, karo, ez daude gure esku. Dua barik, zulpenetik. Ez dakit, bueno, galderarik egin nahi duzuen, parte hartu nahi duzuen, zerbait ezan? Zerdete denok maskariekin. Hau da lehen da biziko aldia ikusten dudana, publikoa maskariekin. Ez dakigu barre egiten duten, txorrada asko zan ditugu, da ordan nik ez da barre egiten duten, edo serio dauden, edo... Begia bentzat ikusten dira, eta lo ez dago inor, ez da? A ber, bitxia da, lehengo baten, abeslari bati ezan nion, deitu nion, biran kontzertu bat emoteko, hemen Aldezarrean, eta esan zidan, prest nago, doaini jotzeko, baina nago prest maskaria dun publiko baten aurrean jotzeko. Bai, Bai, hori izan zidan, bueno, hori ere egia da ekainean izan zidan, orduan ikusetupe espektatibak besta batzu zirela, eta, bueno, guain oitzen ari gara, ez da, baina, bueno, jarraitzen du izaten bitxia. Bueno, entzungo dugu lehen da biziko galdera. Bueno. Badu, de galderak. Bai. Galdera idatzia. COVID-en araberako protokolo erkia da. Ez dakit gero ikusiko dugu geratzen dan. Barrerena esan duzu, guk klaseak ere maskariak egiten ditu. Eta orduan, nik borro masko egiten ditut eta txiste asko kontatzen ditut, maskariak egin. Eta ikasleak ez dira konturatzen txiste bat kontatzen ari naizela. Eta orduan, ja, desastre da. Nik eurek ez dakite ni txiste kontatzen ari naizela, nik ez dakite eurek barre egiten ari den edo ez, orduan, komunikazioa desastre dutza da. Desastrea, benetan. Oso gorra. Hori naber letra ulertzen da, klaro. Bai, ustu baiet, dana dela, ikuspuntu negatiboa erakutsi duzue, helduen irakurleen kopuruaz. Baina zelan dago umeena eta gaztetxoena euskeraz? Bai, ni batez ere gaztei buruz. Helduekin nahiko gustora nau. Helduak nik uste dute beste sasoi bateko zera daukagula eta jarraitzen dugula irakurtzen. Ginenak gara, hau da, 15 hori edo 100 hori gutxiengo hori gara eta jarraitzen dugu izaten eta baldin eta denbora topatzen badugu jarraitzen dugu irakurtzen. Nik uste dut hori, gazteekin gertatzen dela hori, alde batetik, makina pilo bat dauzkatela, asko ez erakargarriagoak direla makina horiek liburu bat baino, eta horretzaz aparte,
makinek egiten dutena da, arreta hori galarazi, orduan, ohituta daude oso arin ibiltzera makinekin eta, bueno, eserekin eta orduan, gero, arretari eusteko oso zail daukatela. Nik behin galdetu nion ikasle bati, zenbat denbora egote, naiz enteratzen, azten naiz kapitulo bat, berri irakurri behar dut, naiz enteratu, ez da izer, eta ez dira tontoak, batzuetan ikasle desastroso, ikasle argiak, igual matematiketan oso onak direnak, eta naiz enteratzen, ez dut zuen lortu, zenbat denbora egote zara, pilo bat denbora, zenbat pilo bat denbora, claro, pilo bat, igual ordu erdi. Pilo bat denbora gaurko gazte batentzako da ordu erdi liburu baten aurrean. Eta gau, niri ordu erdi esan bazidan, horrek esan nahi du, egon zala 20 minutu, edo 15, ez? Eta igual ordu erdi, komila artean hori, zan telefonoa ondoan. WhatsAppei begira, edo Instagramei begira, edo ez da izer horrela irakurtzen, eta hori esan nahi dut, Dabizala arretari ezin eutxita. Hori ikusten dut nik azteengan. Ez dutela irakurri nahi, alde batetik erakargarriagoa da bestea, eta bestetik horrek eragiten diela arreta errezago galtzearena, erreta ezin eustearena. Eta hori da preocupantea, ez da hainbeste ez dutelako nahi, eta bai, irakurleak badaude, baina hori eurentzako ordu erdi da ikaragarri. Eta nik goratzen dut, gure sasoian, ni igual abora tarraroa nintzen, baina nik ematen nituen 4 ordu irakurtzen. Ni ez. Ni igual berezia nintzen, bale, baina nire lagunak goten ziren ordu pare bat, ordu tardi irakurtzen, eta hori izan normala. Ordu bat, ordu tardi irakurtzen egotea, normala zen gure sasoian. Esan gaurko gazte bati ordu tardi eserita egoteko irakurtzen? Bueno. Ez da gitu nahi, igual zure kuadrian eta zure herrian, ni basaurikoa naiz eta basaurin ez zuen inok irakurtzen, nire dinekoa. Ez da, nik ere, niri agintzen zizkidaten irakasleek iston roioak irakurtzeko, eta kendu zidaten zaretu zena irakurtzeko. Horengo gaztea, umeek eta galdetzen duzuna, asko irakurtzen dute, karo, irakurtzen dute behartuta. Irakasle behartuta, benga, ez da gizema liburu, irakurri, eta hori. Eta nire ez dut izan nahi, horren eskorraren negatiboa, ez da, eta, nik pentsatu, azkenean bai geratuko dala 110 hori, gero. Karo, umetan, igual asko irakurtzen dute, gero nera bezarora heltzen dira hor, hori pa dios, gainera azten dira makini eta mok, jazta izer, baina gero batzu bueltatzen dira, eta nik, ez da, bai korra esan nahi dut, eta nik pentsatzen dut, azkenean geratuko dala 110 hori, eta horri laguntzeko gukein behar dugu gauza interesgarriak idatzi, gauza honak idatzea harrapatze dituztenak, eta ber horrela lortzen dugu, ez? Ojalá, horren, nik guztan duanatik, zail ikusten dut. Baina, ojalá. Neuk ere ikusten dut hori, lehen aipatu dut agian, geroratze batzuk emango dira, baina garaian garaiko arrazioa daukazu, ez da, egia da, jendia gaur egun bestela jokatzen du, bestela ezitzen da, bestelako harremana dauka dispositiboekin, nik beha 16 urteko alaba dakat eta ikusten dut, ez da? Eta horrek eragingo du, elegia, ziurrenik ez dute ordu bete irakurtzen emango, ematekotan agian emango dute 20 minutu, eta hori horrek guztiak eragingo dio, ez literaturari berari, baina bai irakurtzeari. Literatura imaginatzen dut, literaturari beste faktore batzuek ere, edo beste faktore batzuek eragingo diot, ez da? Idazteari, plazaratzeari, baina irakurtzeari bai, nik uste dute duda barik. Hori da gaur egun badago, eta ez dakigu gaina emetik urte batzetara, baina, bai, aparatu berri, hori aldatu da, hori, hemen dago eta etorri da geratzeko. Bai, nire ikusten dut horrela. Dutxo, uste dut. Bai. Etzen nahin letratzara, Hau luzea da, irakurriko dut, gazte eta umeen irakurtzaletasun edo ulertzeko
gaitasunari tremendista edo eskor izan gabe argi dago belaunaldien arteko salto handia dela. Eta agian atzekoek aurretik beti egin den bezala, beti barkatu, norina da? Zure maior. Esan dezala dakito, Esan, ez? igual. Esan zuk. Irakurrizuk. Irakurri eta Bai. entzungo dugu. Bai. Entzuten da ondo. Edo esan, eta listo. Belaunaldien arteko talka egon badela, ez? Eta salto handia bada, eta atzeko jaian beti entzineko garai hogei begira. Egoten gara. Pardal orokorrean. Errepikatuko dugu. Bai, muga izan da inoiz zuentzat beste pertsona baten, beste pertsona baten azalean jartzea? Niretzako muga baino gehiago baliabide izan da. Osa, nik beti saiatzen naz empatia hori lortzen, ez daki zelan deitu, ez da pertsona horren lekuan jarri, sinistu bera zarela, eta hortik abiatu idazteko. Nik ustot hor dagoela gainera klabetako bat, gero kontatuko duzuna funtzionatzeko. Bai. Bai. Nik lehenengo parteari, igual apurra tremenditza esan naiz, apurra zera, baina arrazoi handia daukazu, ez dut zuen, igual beste bide batzuk topatuko dituzte, eta igual bide ederragoak, hau da, eta Netflixena esan dut lehen, baina igual gazteek topatuko dute historia kontatzeko beste modu bat. Eta ikusentzunezkoak egingo dituzte, eta gure liburuak, baina askoaz ere erakargarriagoak izango direla, eta askoaz ere modu hobean kontatuko dituzte historiak, eta egingo dituzte hausnarketak, eta listo, igual liburua bera ere desagertuko da, eta kontatuko dituzte historiak beste modu batera, hausnarketak, zera filosofikoak egingo dituzte beste ikusentzuneko eskoen bitartez, audioen bitartez, zeren bitartez, auskalo asmatu ez diren, oraindik ere asmatu ez diren bideen bitartez, listo, ez da gertatzen. Baina jarraituko dute, seguru nago, jendeak jarraituko duela historia kontatzen, jarraituko duela hausnartzen, jarraituko duela bizitzari buruzko bizitza zer den, zer ez den, nora goazen, ondik atozen, eta horren inguruan pentsatzen jarraituko duela, ze gu ja eskara hemen egongo, baina jarraituko duela, orduan, baina beste bide batzuetatik, seguru nago, baina behar bada igual ez da hau bidea, edo igual bai, baina seguru nago, beste bide batzuk topatuko, seguru nago, esan dut, gaurko gazteak oso inteligenteak dira, oso argiak, eta baina beste, nik uste dut, orain iraultza baten ari gara. Iraultza baten gaude. Internetek eta honek guztiak ekarri eguna da iraultza bat. Iraultza erabateko bat. Nik horrela sentitzen dut. Orduan, iraultza honek beste bide batzuetara garamatza. Eta gu apurat, gu hor gaude, ez dakigula oso ondo, non gauden, eta gazteek egin gute, eta oraindik jaio ez direnek egin gute beste bide bat. Horregatik, hortik noa, niri, egia esateko, liburua desagertzea, karboneriak desagertu ziren moduan, eta letxeriak desagertu ziren moduan, desagertuko da liburua bera ere, eta papiroak desagertu ziren moduan, desagertuko, niri berdin di, modia beste gauza batzu, Netflix dau, eta horrengo unen baten, egon da beste gauza bat, baina gauza berberak kontatzeko, historia kontatzeko, eta hausnarketak egiteko. Hori beste kontu da. Orduan, aurrera, beti aurrera.
neska batek bezala hitz egitea, amama batek bezala hitz egitea. Nik hitz egitea, oin behar dut personaje bat, 80 urtekoa, orduan imaginatzen dut Iseko bat. Eta Isekok nola esango zukeen hau. Eta Iseko imaginatzen dut, eta Iseko nola hitz egin. Eta Isekoren gorputzean sartzen naiz, eta Iseko naizela imaginatzen dut, eta Isekorekin egiten dut amets, eta Iseko naiz, eta hori zoragarria da, hori da gure lanaren parteik politenetako bat, ez? Baita, eta gainera derrigorra. Ez dela, ez da ezer honik aterako. Zaila be bai izan daiteke. Zaila, Claro. bueno, bere zailtasun horretan, ederra. Agian, bueno, pues demagune 80 urteko amama edo emakume baten azalian sartzea, claro, nondik heltzen diosun, ez dakit, igual errealismo Etikoa. magikoan ez surrealismoan, agian, ez dakit, aizago egin diteke, baina igual errealismoan, Zaila. Dokumentatu, bueno, denbora luzea pasatu alako jentearen artean. Bai. Jente hori ondo ezagutu, ez probatu haueba bero ondo ateratzen zaida, jakina. Baina baietza maika zalantza izan. Ze dokumentazioa ondo dago, Dokumentazio praktikoa da. Sartu lan egin asilo baten hilabete batzutan, eta zarrekin berba egin eta batez ere entzun. Nik estrategiara erabiltzea normalean. Mundu bat, personaje, mota bat islatu nahi dudanean, edo leku baten kokatu nahi dudanean historia bat, leku horretan jatenaz, girotzera, inspiratzera, melatzera horretaz, eta pertsonekin berdin egiten dut. pixka sasatzegatik Pertsonaiekin. eta maiurrek botatako zea harri horren arira, inoiz ezarete beldur izan, harrikatu naute, personaiak eta adibidez ture, personaia universalak izan behar dira, ulertuak izan behar dira Toledon, Bilbon eta Londresen, hori importantea da, eta 80 urteko emakume bat, bere arazo guztiekin, ni benetan dinot, niri ikaragarri kostatuko litzaidake, ez ja sortzea personaia bat, 80 urteko emakume bat, baizik eta erabakitzea, venga, ba. Agian nire izakera da, pentsatuko dut, ziurrenik harrikatu ingo naute. Nork harrikatuko zaitu. Piskat... Lutxo, personak eta persona daude, 80 urteko persona modu emakume asko daude, eta diferenteak dira, orduan beti asmatu aldozu, 80 urteko emakume guztiak iztea berdinak. Naiz eta universalak, esan dut, gure ama eta guriseko eta haren laguna eta bestea diferenteak dira, orduan ez duzu asmatu behar zelan dan, danak ez dira, orduan, zu botatzen duzu bat, zurea da bat. Hori badakit, baina esaten ari zarete edozein pertsonaia bihurtuko zenuketela? Bai, gogoa eukizkero, bai. Gogoa interesa eukizkero, bai. Eta ni gainera beti, nik imaginatuko nuke, imaginatzen dut, pertsona horrezek, edo bere perfileko jenteak, nire novela irakurtzen dauenean, haber zer pentsatuko den, zelan sentituko den. Hor ikusten, haber lortu duzun, zu dinosuna, horren barruan sartu, eta 80 urteko zenbat atzok irakurriko duten liburu hori, gutxik. Zenbat Afrikar tureren estilokoak irakurriko duten nire liburua, Afrikar hemen bizi diren gizajoa beintza, beste lehentasun batzu dauki ez bizitzen, ez liburuak irakurtzea. Niri baten batzuk, etorri ataz, irakurri da bezala, normalari itzulpenei esker, eta jode, esan doztenean, eta sentitu naz, ni nintzela, eta nik olako arnarketak eukiten ditut, eta hori sekulako posa da, olako zerbait esaten dizutenean. Eta hori, nik hori doka beti buruan, honen perfileko batek irakurriko dago. Zaiatzeko ondo egiten. Batzutan zalantzak baude, ez? Zalantzak, ez duzu, igual Afrikan ez dute hau egiten, edo ez dute hau esaten, edo honek luke hau esango, igual bere kulturagatik, edo religioagatik, edo igual hau... Hori, enteratu. Edo anegon, edo galdetu. Galdetu, edo zalantzak sortzen dira, batzuetan sortzen dira. Bai, jakina. Baina, bueno, esango Afrikara joan gabe, Berton, eta sirikatzen ari naiz, sirikatzen ari natzaizue, baina hau pertsonala beba da.
gai otena, ez dakit gai, baina, bueno, eraikiko ote nuke nik nire novela baten narratzaile, ahotsa, emakume bat? Nik alde horretatik bai dauzkadara zalantza gehiago. Osea, hor muga bat ikusten dut. Hor bai. Amildegi bat ikusten dut. Bai. Egin lehi, eta egiten da, baina... Bai, bueno, hori segun zenbat sakondu nahi dozun ere, bai. Claro. Sakontasun batzuetara heltzea oso zaila da, ez emakume baten kasuan, adibidez. Bai, nik horri bai euki dio dela beti beldura apurtxu bat. Osea, personaje nagusi izate emakumezkoa, hor, inseguridadea, ez da, nien ez emakumezkoa. Emakumezko zingurua duta, zinaz jakina, eta gizonezko zingurua duta, baina horren azalean sartu eta bere barruti kontatu horrek errespeto pizka bat beti senteara zedo, ez da. Horrein egin dut esperimentoa, umeekin. Nire azkenengo aur literaturako liburua personaje nagusia den eskato bat. Hor ausartu nahi, hor emondot lehenengo pauso hori, baina kostata. Liburu pilo bat idatzi behar izan dut horretara llegatzeko. Nik uste dut nire umentzako liburu guztietan personajea neskato bat dela, gehienetan, zeizeatik. Igual hobetu lertzen ditu balako neskatoak. Bai, bueno, eta alaba daukadalako. Horrek ere laguntzen da. Horrek ere laguntzen da. Bizi esperientzia da, azken baten dena. Irakurriko dut galdera. Agur, hasierara garamatza. Azken urteotan, merkantilizazioak literaturan eragin handia izan du literaturan. Baina komentatu duzue, euskal literaturan ez dela hori gertatu, hori hasieran komentatu duzu. Edo zuek, gutxienez, ez duzuela presio hori izan. Asko idazteko, gai jakin baten inguruan. Literatura merkantilizatzeak alde honik izango alduke, parentesartean alde negatiboak beti aipatzen baitira. Literatura merkantilizatzeak alde honik izango alduke? Merkantilizatze azken baten da asko saltzea, asko saltzea, fenomeno izango litzateke. Bai egilarentzat, bai argitaletzarentzat, niretzako arriskutsua da horretan pentsatzen idaztea. Ez da, ingo liburu bat, behar dituen osagarri guztiekin, balako bezerer bat izateko, eta niretzako hor dago arriskua, eta trampa. Gainera, gero, normalen, nork egin du galdera, ez da parkatu. Gainera horretan pentsatzen baduzu, egingo liburu bat oso ondo sartzen da merkatuan, asko saltzen da, normalan ez duzu lortuko. Nik uste dut, beti, holako perspektiba eduki ditu danean, liburu bat idatzi, hau ez dakit, edo hau salduko arrozkia bezala, eta normalan ez dut inoiz asmatu. Orduan, niri ustez, onena da, gure onena eman liburuetan, eta kito, eta gertatuko da, gertatzen dena, eta kito. Nik sekula ez dut euki holan literatura ez dut horrela ulertu, nik irakurri izan dudanean literatura irakurri dut gozatzeko asko esutatu dalako literaturarekin txikitatik, eta idazten hasi nintzenean ere, hasi nintzen idazten miretsi egiten dituenako idazleak, zitzaizkialako ikaragarriak, ze idazte zuten zelako istorioak, zelako sunarketak, eta gauza bera nahi nuelako, eta disfrutatu nahi nuelako idazten. Orduan, sekulaztut pentsatu, zer saldu behar nuen, zenbat diru irabazi behar nuen, nik ere ordainduko nuke idaztearren, esango baliate behitu, zuk ordaindu behar duzu 1000 euro liburuko, edo hilean 100 euro ordaindu behar duzu idaztearren, ordainduko nuke 100 euro idaztearren hilean edo astean behar dana. Osea, ez dut horrela ikusten literatura. Nik idazten dute disfrutatzeko, gozatzeko, ondo pasatzeko, eta gainera argitaletxe batek esaten baldin badit publikatu nahi duela, eta euskal literaturaren onerako izango dela, eta euskaren onerako izango dela, eta jendeak irakurtzen baldin badu, eta
etortzen mazaizkit eta sorionak ematen dizkidate eta sariak ematen badizkit eta eskia soratzekoa da. Osa, nik disfrutatzen dut, jendeak disfrutatzen du, jendeak zoriontzena, niretzako da, amets baten modukoa. Disfrutatzen duzun gauza bat, eta gaina, lantzean behin diruan mazte dizute, ez asko ere, eta zoriontze zaituzte, jendea pozik dago, etortzen da, lantzean behin ere viaje egin dituzu, munduan zehar, itzultzen da, han eta hemen zaude, gauza, zoragarri niretzako da, gauza, borobila, zorionaren borobila, literatura. Eta zuzendu erratuta baldin banago, baina zuk presio hori ezagutu duzu. Gainera, bidearen hasiera nolabait esateko, eta gero presio horretatik ateratzen asmatu duzu, edo atera zara, ez da? Dakite? Bai, beha, kanpotik ikusita, Bai, nik uste dut presio hori kanpotik ikusi duzuela, baina nik presio hori sekula ez dute sentitu. Ez, niretzako ja saria esan. Esan nahi dut, nik ez dut presio horik sentitu hori jarraitzeko, edo sari gehiago lortzeko, edo sartzen jarraitzeko, edo ez. Baina esateko adibidez, honen aldeko aposto egingo dut. Literaturatik biziko naz. Ez betu, aposto egin nuen horren alde, baina apurate ingurukoek bultzatuta. Ados. Bai, esan zidaten, ostra, irazizu Espainiako sari nazionala, ostra, ematen du ona zarela. Egin honen aldeko apustoa, eta ia bizi altzaren literatura idaztetik. Eta, bueno, nik oso konbentutaren nuen, baina, ingurukoek esan dut, venga, aurrera ingo eta alegina. Egin nuen alegina, ikusi nuen, ura esala apurate oso bide arraroa, eta eman nituen urte batzuk, eta ez nuen, bitu, nahiago dut beste lan bat hartu, eta hau jarraitu, nire, hori izan, nire plazerra, nire hobia moduan, hori izan da beti, eta horrela izan. Orduan, presioa sekula ez dut euki. Eta benetan, ez dut esaten nire meritu bezala, ez da nire meritua da, horrela sentitu izan dudalako beti. Niretzako ez da presioa izan, niretzako hau da, gauza, disfruta, askotan esaten diete, ikaslei galdetzen diatenean, zuretzako, ez da gizera, hau zer da literatua, zer da, eta nik orduan beste galdera bat esaten diet. Zuentzako, zuk futbola egiten duzu, edo zuk saskibalo egiten duzu, zergatik egiten duzu futbolean? Disfrutatzen dudalako, ze galdera da hori, nik gauza bera. Zergatik ez disfrutatzen dudalako. Ez dago beste azalpen, idazten dut munduaren zentzua ulertzeko, ez dut, ikaragarri ondo pasatzen dudalako idazten. Punto. Ez da, presio hori saltzeko, munduko idazleiko onena izateko, zen dut, idazten ari nahi zen momentu horretan, minutua joate zaizkialako, disfrutatzen dualako ikaragarri, eta ez dauka, saltzen bada ondo, itzultzen bada, haimenetan, da ez da izan, ondo, sariak emateo, ikaragarri ondo. Espada publikatzen liburu ere, berdin. Beti egitizu ilusioa, bitu publikatu da, saldu da, bestela, bosta xola, niri benetan, ondo pasatzen dut. Suerte hori daukat. Suertea da, ez da meritua da, izateko modu bat edo, suerte hori dut. Sin más. Oso ondo. Ez dakit besterik dagoen. Hemen utxiko dugu. Onaino mugak. Ordua B muga da. Ez da botako gaituzte. Dikotomia, gaur egun dikotomia batek bizi gaitu, ez da? Alde batetik, galdera hori hasieran ez dizut egin, bizi gara, esaten dut ez da, soziologoet transmodernidadean, Baumanek esaten duna gizarte likido baten non dana nahaztea den, dana mugak lausotu egiten dira, ez da, baita kulturan eta arte diziplinetan ere, gero eta nahaziago dago dena, baina gero beste alde batetik, mugak oso presente daude geure bizitzetan, eta bizitzea mugei aurre egitea da, eta idaztean ikusten dute modu berezi batean mugei aurre egitea eta muga horiek gainditzea. Mugak, ikusi dugu non dauzkagun errefusiatuak, Turkian, Grezian, mugak etengabe, muga berriak pandemiarekin eta dikotomia horretan biziko gara. Eta, espero dugu gustura egon izana,
Eta eskerrik asko eta eskerrik asko etortzeagatik, jakina. etortzeagatik. Mila esker. Zuei. Mesedez, itxaron eserita, harik eta gure langileek irteko ze esan susto. arte. Saiatu irteeran inorekin aurrez aurre topo ez